Dios. Hau ze, hau ze polamentu da orde hau. Zakurrak gabeste ez da hemen, ez da biltze kalen. Ara, sentitzen dut, salaketa jarri nahi baldin baduzu, zakurraren jaberen izena jakin beharko genuke. Salaketa? Dagoen zakurre bila esera aldenik. Zorrek ikusi, esatizu, jabearen izena jakin beharko genuke. Jabearen izena? Bai. Da, deskuio zakurre bilatzen badut, zein behar diot? Ono ama behar dut, deo. Zorrek ikusi. Nona ikusi? Bai. Ba, jota bertan atxoren buti jota, akatu goit. Bueno, bueno. Ondo izan. Dios, ondo izan. Asi garbitzen hoi, eh? Otau, bat ez zuetan. Charlie, breiko, ez dut edizatu, eh, txanda? Bai, entzuten dugu, txanda. Atontu lehen behilean komisarira, nagusianen agindua da, txanda. Bere ala abiatuko gara, txanda takito. Zer, ez zaude aldarte honeko? Egia esan, ez. Zer gertatzen da ba? Andonik errapatu egin nau. Oi. Atara kontua. Ez zaitu pakean utziko. Baina zaude lasai. Hala egon beharko. Behintzat nire egin beharra ganoraz burutu dut. Ta horrek lasaitzen nau. Eta? Nagusia zokoratu behar duzu, eh? Ez dut uste. Oraindik gauza atzuk argituarik egon arren Andoni erruakoa dela izango nuke. Abai? Ba bai. Itxura guztien arabera, hala da. Ta zer esan nahi du horrek? Ez dela, zuek uste bezalako, ezta? Hori da, oker gehon den. Ja. Polizia ona da, Andoni, baita pertsona ona, be. Honegia, agian. Ez dakiz zergatik diozun hori, baina postu egiten hau, zuri hori entzuteak. Aizu, baina orduan zuk? Lengoan aipatu nizun... Lapurraren heriotza ikertu behar dut. Aha. Zelan gertatu zen eta hori dana. Ja. Eta orduan bukatuko dira arazo guztiak. Ja, eta bien bitartean, nagusiarekin zorretan sentitzen zara, ezta? Ez da horregatik. Egia osoa jakingura dut. Hoize da nire egin beharra, ezta? Bueno, zuk alaba diozu, alaxi izango da. Neuk ez dakoa zalantzarik. Goazen komisarian gure zait daudeta. Non arraio sartu zarete? Erronda egiten ari ginen. Bazen agertzeko sasoia. Abisua jaso bezain laster etorri gara. Ondo da. Bueno, datu guztien arabera, Arralde herri lasaia da. Bai, egia esan hemen ez da gauza askori gertatzen. Dei badi aso du zentraletik, oso gustura ei daude komisario honetan egiten dugun beharrarekin. Ia horrengo soldatan igertzen den. Bai, bai. Oinezko patrullak egiten hasi ginenetik, salaketa gitxiago jartzen dituzte herritarrek. Gaizki guztiak izutu ditugu. Arralde ez dei para da. Bueno, nahikoa da, katxondeo gitxiago. Sistema berarekin jarraitzeko agindu digute, beraz, erne, batez be portu aldean. Hala egingo dugu, baina azken boladan, han ere, ez dago ez, mugimendu handirik. Bueno, eta orain urrengo egunetarako txandak. Iturbe zu iraularekin ibiliko zara hemendik aurrera. Iraularekin berriro? Zokormazo hori nere senarra baino beto ezagutzen du dagoeneko. Eta zu, Lertxundi, Iturtzaetarekin irtengo zara, gaurtik aurrera. Hau da dena. Ze gertatzen da, niretzat ez dago beharrik? Zurekin arazo txiki bat dago. Oker espanago, azken bolada honetan, egin behar larregi duzu eskuartean. Jakina, leku bitan batera. Azalpenak eskatzen hasigura duzu, agian. Ez, ez da beharrezkoa. Gauzak argi itxigura ditut zurekin, hori da dena. Eta? Ba hori, ezin direla nagusi bi batera zerbitzatu. Beraz, zure ikerketa horrek aurrera jarraitzen duen bitartean, jai duzu komisaria honetan. Aha. Eta, zer egin behar dut, orduan? Zeuk ikusi, egia esan ez da nire arazoa. Ez da inbesterako. Zelan ez. Bakarrik itxi nau. Aste beterako kontua baino ez da. Lasai. Aserrea pasatzen zaionean ikusiko duzu. Berriro ere elkarrekin jarriko baitu. Ez, Agustin, ez. Amurratuta dago nirekin. Bueno, neurri batean normala ere bada. Bere gora berak ikertzen ibili ondoren, ez zintuen ba afaltzera konbidatuko, ez da? Venga. Kafetxoa nahi duzu? Ja.
Oraindik ez dut hilketa hau ulertzen. Ardokaxe horietan, Jose Mari Lasaren arrastoak aurkitu dituzte. Eta baita pozoia gordetzeko erabiltzen zuen ontzian ere. Hortaz? Bai, baina ez da bape logikoa hilketa bat ausnartu duen gizon batek. Gorpua sotoan gorde eta gero inguruko toki guztietan arrastoak ustea. Bere honetik aterata egingo zuen behar bada, edo zeharo mozkortuta agian. Makina bat arazu izan ditu gizon horrek alkolarekin. Eta? Mozkortuta bazegoen, zelan eroan zuen gorpua sotoraino. Sasoian dagoen baten zape, ez da bierleku makala. Bai, alaxe da. Jose Mariz aparte baldugu beste susmagarririk. Agian, Maria Luisa bera, emaztea. Ondo ezagutzen dut emakume hori eta edo zer egingo luke bere familia salbatzearen. Eta zergatik egingo zuen hori? Gainera, aspaldi banandu ziren eta, bueno, banandu edo. Zer gura duzu? Irratide bat jaso dugu oraintxe bertan. Istripu larri bat gertatu da Arralden. Hiru bat kotxe edo eta jende gehiago behar dute. Ondo da, doazela Iturbeta Iraola segituen. Neube joan naiteke, oain... Ez dut argi berba egin, zer agindu dut, doazela Iturbeta Iraola. Non ginen? Abai, Maria Luisa kororen itzailea izan ote den edo... Aukera hori be kontuan hartu behar dugu. Ba, niri ezinezkoa iruditzen zait. Zergatik? Emakume batek lan desiendu izango lukelako gorpua sotoraino jaizten. Adinean ere aurrera doa eta... Bai, egia da. Gainera, familia salbatzearen egin baldin bazuen, zergatik ez zuen gorpua beste norabait eraman, ez? Nire ustez ikertzen jarraitu beharko dugu. Ezer berririk jakitean jakin araziko dizut. Ondo da, txos.